Ego gerrandan bezala alando egin artean Gasparoko poema zenbait kantatuko ditu akapela. Erko lortzaiz da jenderik egokien arduan egiteko, zeren eta 1984 bostean, zergatik lauean bokatu abandonalistikoa. Lauean hasi horitzen. Lauean bostean, Muskildiko bere sorterian, izen bereko pastoralarako sujeta izan behitzen. Eta ordon zen, pixka bat, Euskal Plazanak atera Alande Binarte izena. Maulen egin zen urte haietan Alande Binarte izeneko kongresu bat, Euskal Zaindiak antolatu zuena. Eta ondotik, bizpailu liburu, frantsesez, publikatu ziren onarkari horren inguru. Egan behar dut, Muskildiko pastorala Arno Agergaraiek idatzi zuela. Eta bakitia urruti handiak, erraldoiak egin zituela zuzendari lanak. Utziko dut, ahotsa, Erpoli. Zuen nahikoa egin eta aldik eta hori genik. Eta hasteko abestuko dut Itxarroen poema bat. Ezi oianar poeta handia izan dela eran ezake, bera zeak izitu dela nahen, bera nik izaten dut, bera poeta handia dela. Eta kantatuko dut Albrecht ondaren ametsa eta poesia horreke badu lotura puska bat, nola aipatzen duen Albrecht, Jean Albrecht erregina. Eta nik bera egin mintzatu gabe poema horretan aspaldian kantatzen dut eta senditzen dut pertsona baten urrakoa, agian ez da berak ezaina izuena, dena nola Jean Albrechtek bazuen bere semea aurri zehazkan eta harentzat egiten zuen lako amets bat goiti, Parisera eta beste aitatxi edo aitonak esaten zion Nafarro garete soin behar zuela eta hor ikusten dut poema horretan pixka bat badela horreko zerbait. Maiatzeko goizian argi bezain ez di ez dakigu noizean argia urrez besti urtu den otoitzean erreginak itxeska gazteluko leiotik ikusten du galdezka mila menden errotik Nafarroa ieska urdokiaren zaina urhautxe peletan bake baten usaina edatu da benetan lastan eta paina mahastien samurra zikoinaren balaka orzantzaren agurra txeanaren kalaka ekiak bitza hurra txorien oiru oroz berak kanta egina urra meleta sorroz xeana erregina esnatu da amoroz tra la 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 la
samurra, zikoinaren balaka, hor zantzaren agurra, jeanaren kalaka, ekiak bitza hurra. Txorien oihu oroz, berra kanta egina, urra meleta sorroz, jana erregina, esnatu da amoro. Aiande Gehienak beraz, maulen sortu zen, 1582an, bere aitatxie baituna bertan merkatalizaukan, oial sortzaile, baina jadanik sartua zen erregearen ofizioetan, Frantziako erregearen ofizioetan, eta aianderen aita bera abokatua zen. Lestarriko gortean erregearen prokuradorea zen, beti Frantziako erregearena. Zeren eta orduan, Soberoa eta Lapurdi jadanik Frantziaren menpe baitziren, eta gelditzen zen bakarrik, berantoan ikusko dugu, Nafarroa, Benafarroa, bakarrik Benafarroa, Labriteko Joanaren meneko. Aiande Gehienaken ama ere lehenuro handietakoa zen, etxarteko Joana deitzen zen, eta abokatu alaba, hau ere, eta bigarren ezkontzaz hartu zuen bere ikusia, Gabriel Etxart, eta hau, biztan dena, erregearen prokuradore zen Soberoa. Alaz, bere bidea zehaztua zuen, Aiande Gehienak ere abokatu izanen zen, eta zonbait urtez, Soberoko gizon politiko famatuenetarik eta entzutetsuenetarik bat izan zen. Tierzeta klasearen sindikat gisa ere hautatua izan baitzen. Tierzeta deitzen zen, Frantziako iraultza aintzin populua izendatzeko. Baziren 3 estatu, lehenik noblezia, bigarrena elizeria, eta hirugarrena Heren estatua da populua. Eta populu horrek biztan dena zerga eta zapalkuntza sozial handia desegiten zuen. Eta iraultzaren hasieran, Tierzeta horrek erabaki zuen, Inglaterrako moldean asanblada gisa osatzea. Eta hortik atera zen beraz, iraultza denek txalotu zutena hasi izenean. Baina Aiande Gehienak ez zuen hori ezagutuko. Familiaren promozioneaz asobatu zen, Aiande Gehienak bera, jadanik abokatu izan ez eta bar, ezkondu baitzen, Donapauliko Joana Erdoiko Joanarekin, eta horren bidez, Nafarroako edo Benafarroako korteko noblezian sartu ahal izan zen. Eta hamaz, bere semeek Zurubi sozialean beste mail bat irabazi zuten, seme gehiena nobletu zen, horien hartzen plazan, titulua hartzen ahal zuen, eta beste bi semeek apez kargu ospetsuak ere eskuratzen ahalko zituzten. Nahi duenak, oraindik, Aiande Gehienak den eta Erdoiko Joanaren etxea, mirestena dute Donapaleon. Baina Euskaldunen turismoa bideak gutxitan editzen dira Donapaleon. Hanba, auzitegiko karrikan, etxe gotor bat, eta gainean ditu bi harri zizelkatu. Aski